Oilok bere bai gorotan eukiten zen duzen, edo soltun. Ez. Oilok itzen zeskuen, kalte handi izolotan. Astraka eta soloko genero txua eta ba, zertu. Eta gurea itxe dikuntukin zeltzen alan, basu, alan etzeti bertan, basu bat. Bai. Eta anguien, txabola txuetien zeltzen. Bera garri eta bat. Bai. Harri bat eta. Eta hile zarrakazta, minitzen, zela txabola txu. Bai aurre loitzeko leku txu, ere baitxe. Antxe okitzen genduzen, oilu bat. Oilu loiteko leku, ota izan duzen hori. Otea, bai. Otea. Otea. Zaten dago hori ez da. Bai. Eta gara rotze egitzeko alona. Bueltan okitzen duzen, okitzen duzen, kakatzi bat zuko duzen, zera, za, hola asintze edo, oilok hartzek imitzeko. Antzea zeiren txaulatzen. Oida. Ondo okien duzen, eh? Bai, ba. Egun guzti, egun nahi beretzen jaten eroten araion behar.